Gari Beresaluze naiz, 1975ean jaioa, Getarian, naiz eta nik pare bat urte bete orduko gurasoak Zarauztarra etorri ziren. Zarautza, orduan, beteanik Zarauztartzat daukate nire burua. Eta, kasetaritzan egin dut batez ere bidea, euskarazko kasetaritzan beti, eta liburu gintzan ere bai, liburuak editatzen, argitaletxe batean, gero herri komunikazio, herri informazioan, eta beteanik hori, euskaraz idazten, ez? Izan kasetaritza, izan aldizkariak, izan artikuluak, orduan, kasetaritzat daukat neure buruan, naiz eta kasetari lan ohiko hori ere ez dudan egiten gaur egun behintzat. Egia esan ez naiz bat ere exigentea, ez? Eskoletan eta noiz, nire liburu ez hitz egitera gonbidatzen nauten eta beti esaten dut, ez? Ni ez naizela idazletzat ere kontsideratzen egia esan, ez? Idazle profesionalez behintzat inolaz ere, eta argitaratu izan baldin badut zerbait, afizio moduan izan dela, ez? Beraz, irakurleak gustoko gauzak irakur ditzala, eta gustoko horien artean kasualitatez eskuetara heltzen bazaio nire zerbait eta gustatzen bazaio, bejon deiola, baina ni behintzat irakurlearekin ez naiz bat ere exigentea, ez? Nik eskaintzeko ere daukadan apurra eskaintzen dudalako, eta beraz, afizio dudan horretatik, zerbait badaukat eta besterik gabe, apaltasunetik behintzat. Nire irakurleak, idatzi izan dudan apurragatik batez ere haur literatura idatzi dut, ez? Orduan, oro har eskoletan eta ere, 10 urte inguruko irakurleak eta esaten dira, beraientzat idazlea erdi mitifikatuta duten zerbait da, orduan, joaten zara eskola batera eta batean ikusten dute, tipo normal bat hor, da orduan, aurrak batetik, bestetik prentsa irakurleak eta euskarazko prentsa irakurleak, ez? Urte asko eman ditute zutabe gintzan, egunkari batean edo bestean, eta hemen buktegin daukagun liburu hau ere Kalaportutik, berri egunkarian argitaratutako, udan argitaratutako artikulu batzuen bilduma da, eta kasu honetan euskarazko ohiko prentsaren ohiko irakurlea esango nuke daukadala buruan. Euskarazko prentsan da zehazki berri egunkarian egunero iritzi ematen eta zutabe gintzan aritzen direnek abuztuan jai hartzeko eskubideari heltzen diote, abuztuan zutabegileak eta komikigileak eta nolabait aldatzen dituzte, eta urtero nolabait norbaiti eskaintzen diote abuztuan egunero aritzea, ezta? Eta 2015ean egokitu zitzaidan, erreleboa hartzea, nire aurretik beste batzuk ere aritu ziren, Pako Aristik esate baterako urte asko egin zituen abuztuan, egunero, gero Amagoia Iban heldu zen, Lander Garro, eta alakoetan 2015ean nire eskaini zidaten, eta gustora heldu nion, erronka zen egunero idaztearen hori, ez nuen inoiz egin, 15 bat urte eman nituen lehenik bai Gara egunkarian eta bai Berri egunkarian astero zutabeak idazten, baina egunerokoa oso berria zen niretzat, ez? Erronka bai, eta baietz esan nuen, eta beraz, egunero abuztuan idatzitako zutabeak ziren. Kalaportutik izena eman nion, omenaldi gisara, ez? Joseba Sarrionandiaren herri imaginario horri, eta, saiatu nintzen bertan kokatzen, ez? Lagun izoztuan novelan aipatzen diren hainbat eta hainbat leku hartu nituen, eta, horietan ere, han nengoen. Orduan nolabait izan zen, Sarriren liburuan sartu eta hango lekuetan uda pasatzeko ariketa, eta era berean, horrek urte hartako abuztuko errealitatearekin uztartuta, fikzioa eta errealitatean hasteko aukera ematen zidan, eta beraz, Kalaportutik egunero postalak bidali nituen, eta horiek dira liburu honetan aurkituko dituenak irakurleak. Bai, bietatik du zerbait, ez? Nik uste dute zutabe gintzan eskertzen duela irakurleak eguneroko ohiko
ez? Politika dela, istripuak direla, eguneroko kontu ilunen aldean, punta nola atera, ez? Hor, egia esan egundoko irakasleak izan ditugu euskarazko zutabegintzan, urteak eta urteak eman dituen Angel Lertxundiren lanari begiratu besterik ez dago, eta zaila da, leku askorik ere ez duzulako eta zerbaiti punta ateratzea ez delako erreza, ez? Eta azkenean nik kalaportutik izen erabilita eta aipatu duan ariketa hori eginda, biak uztartzeko lizentzia hartu nuen, eta beraz, hori da, uda hartan gertatu ziren kontuak, gehi, fikzioaren lizentzia horrekin, ipuntxoak edo literatura bizkate egiteko aitzaki ere bai. Hori ez da galdera erraza, ezta? Gaur egun jendeari galdeteko bagenio bezala, noiz hasi zinen argazkilaritzan, ez? Gaur egun telefono mugikor batekin eta Instagramen garaian zein da erantzuna, ezta? Orduan, nik oso gogoan dut, hemen Zarautzen badela literatur lehiaketa bat, eskola umeentzat eta Salvatore Mitxelena lehiaketa, eta hor, lehen sariak irabazi izan dituen, ez? 10 edo 12 urterekin edo olakoak. Gero, 14-18 urte bitartean, Urruzuno literatur lehiaketa ere badago, Eusko Jaurlaritzak antolatzen duena, eta hor ere, urtero aurkezten nintzen, eta hor ere, hainbat eta hainbat lagun ezagutu nituen Urruzuno lehiaketan. Baina hor ez dakit zenbateraino daukasun idazle kontzientzia, ez? Gogoan dut Urruzunon ezagututako hainbat lagunekin eta gerora 83aren amaiera aldera Lubaki banda sortu genuenean, hor modu provokatzaile batean hasi ginela esaten, hemen gatoz idazle gazteak edo lako, garaiaitako kontuak, gaztetasunaren ausardia eta pixkat krestarekin esaten diren da egiten diren kontuak, ez? Eta hor, ez dakit idazle kontsideratzen ginen edo provokazio hutsa zen, baina hor akaso idazle izan nahi genuela bentsat bai, ezta? Nik gogoratzen naiz orduko lagun batek, gaur egun ere laguna dena, baina Arkaizkanok elkarrizketa batean aipatzen zuen, ezta? Idazle ofizioa ikasiko nuke gustora, ezta? Eta nik uste dut, bai Lubaki bandak edo bai Urruzuno kide izateak, Urruzunotarra izateak, beste idazle gazte batzuk ezagutzeko eta idazle izateko gogoa piztu zigula, ezta? Hor, idazten duzu, saiatzen zara ja lehen gauzak publikatzen, eta nire kasuan, 21 urterekin lehen poema liburua argitaratu nuen, baina, ez dakit idazle kontzientzia noiztik dudan, ez? Idazten nuen aspaldidanik, ez, berdina, noiz da zara argazkilari, berdina, ez, Instagramen dabilen bat, noiz da nik argazkilari, noiz da nik sentitzen da, ez, orduan nahiko relatiboa da erantzuna. Ez da erraza niretzat idazle bat aipatzea, ez? 14-16 urterekin gogoratzen dudala liburu asko irakurtzen dituela, eta batez ere akaso eskolan irakurtzera behartzen zizkiguten liburu horietatik urrun zeuden liburu batzuk ziren, ez? Susa argitaletxea aipatuko nuke, eta Susan akaso ezagutu nituen idazle asko, ez? Izan Xabier Montoya bat, izan Joseba Sarronandia bat, Juan Luis Zabala bat, nola ez Koldo Izagirre bat, orduan Edorta Jimenez bat, zegoen mugimendu bat eta irentxe egiten genituen haie guztiak, eta ez da erraza niretzat bat aipatzea, ez? Bat aipatzekotan, bat aipatu beharko nuke, akaso Joseba Sarronandia bat edo Koldo Izagirre bat aipatuko nituzke garai hartan asko markatu nindutelako. Gerora hartu naiz denborarekin eta ispilura begira, erreferentzia haie guztiak niretzat maskulinoak zirela, ezta? Eta apenas zegoela hor erreferenterik, emakumea zen erreferenterik, ezta? Eta hori ez zait iruditzen kasualitatea denik, zorionez denborak eta garaiak aldatu dira, eta hori iraultzeko ere ahalegin bat badago, eta gaur egun irakurle bezala ere nik neuk ere beste ahalegin bat egiten dut, ez? Erreferentziak anitzagoak izan daitezen alor guztietan eta zentzu hortan ere bai. Baina ez nuke bat aipatuko, Sarri bat edo Koldo bat aipatuko nituzke, baina batzuk aipatzearren edo nolabait garai eta belaunaldi eta estilo zehatz baten inguruko ikur batzuk aipatzearren. Gaur egun inguruan ditudanek esaten didate, ezagutzen zaitugunetik, azkeneko 5-6 urtetan behintzat ez duzu ezer publikatu, ez duzu ezer idatzi, ez duzu ezer egiten, ez? Eta ni beti erantzun dut. Gaur egun akaso beste adierazpide batzuk
baliatzen dituelako, ez? Instagramen esate baterako nolabait saletuta edo engantzatuta nago argazkiekin, ez? Orduan, esateko duzun hori beste modu batera esateko bidea baldin badaukazu, edo gaur egun laikak diren horiek edo atsegin dut diren horiek beste modu batera jasotzen badituzu, nik akaso erdi utzi diot idazteari, ezta? Orduan, horrekin ere esan nahi duena da, beti nik alper samarra izan nahi zela, ez? Urruzuno lehiaketa aipatu dut lehen, eta hor beti poesian irabazten nuen. Nire lehen liburua poema liburua da. Ondoren aurrentzako liburutxoak idatzi izan ditut. Buktegin argitaratuta dagoen hau ere artikulu bilduma bada. Hau da, ni ez naiz inoiz jarri arkaizkano bat bezala edo ez dakizen bezala novela bat buruan hartu, hori idatzi behar dudala, disiplina, kanok beti aipatzen zuen da beti aipatzen du ez, inspirazioak lanean harrapatu behar zaituela, ez? Orduan, gehien asetzen dagoena nolabait, esateko dudan hori esan dudala ohartzea, ezta? Eta horregatik nioen alper samarra naizela, gaur egun argazkiekin egiten dut akaso hori, edo tweet batekin egiten dut, txio batekin egiten dut, eta literatura ere abandonatu samarra akaso horregatik daukat, ez? Orduan, gehien asetzen dagoena da, ohartzea, bestaldean dagoen horrek jaso duela edo zerbait eragin diola. Nik uste dut izan argazkilari, izan idazle, izan margolari, edo sare sozialetan ibilez. Ikusten duzunean esan duzun horrek edo adierazi duzun horrek erantzuna duela, nik uste dut horrek edozein asetzen duela. Idazle gisara ere, nik uste hori dela politen. Eskola batera joan eta ume bat etortzea, marrazki batekin esan ez, izugarri gustatu zait zure liburua, honegatik da honegatik, eta marrazkiago oparitzen dizut. Hori da, norbaiti zerbait eragin diezula sentitzea. Egia esan, ez dut feedback handirik ere jasotzen, ez? Urtean pare bat aldiz edo eskoletara joateko aukera izaten dut, eta batez ere kasu egiten aurrak izaten dira. Eta, danetik dago, ez? Batzuei aspergarriak iruditu zaizkila liburuak, bestei gustatu zaila, orduan aurren zintzotasun edo zintzeritate horrekin denetik entzuten da. Eta zutabegintzan edo olako liburuetan, nik uste nahiko ituseak gaudela erantzunik ez jasotzera, ez? Eta sarean eta ere, kaso jendeak ikusten duzu, ez? Zutabea honek oihartzun pixkat izan du, edo hainbat lagunek zabaldu dute sarean, edo bertsiotu dute, eta olakoak. Baina, denetik egoten da esan. Bi aipatuko nituzke, ez? Lehen aipatu dut alferra naizela, ez naizela bat ere disiplinatua, eta inoiz egin dudan lanik luzena edo serioena edo ez dakit Elkanori buruzko biografia bat dela esango nuke. Esango dut ala da eta da lehen aldia eta bakarra esango nuke lanean jarri naizela serio disiplinaz. Hau egin behar dut, eta orduak sartu, eta hor, ohartu nintzen, benetan lana eginez gero emaitzak lortzen direla, ezta? Txorakeria dirudi hori esaten joala da. Kasu honetan, udan berrian egunero idaztea eskaini zidatenean, zuzendariak Martxelok aipatzen zidan, ez? Bidali oskailuan edukitzeko 3-4, ez? Zerbait pasatzen baldin bada, edo asteburuak aprobetxatu ahal izateko, eta ez nintzen kapaz izan, uda osoan, abuztu osoan, lehenago ezer bidaltzeko. Egunero, ez nintzen goizean, eta, epea baldin bazen eguardiko ordu biak bidaltzeko, ordu batak aldera antxe joaten zen nire zute. Bidean ikasi dudana da, disiplinarekin da lan eginez egundoko emaitzak lortzen direla eta gauza oso politak egin daitezkela, baina hain kalamitatea naiz horretarako, ez dut lortu hori behintzat ikastea. Ikasi duan apurra hori da, lanean jartzen naizenean, gero emaitzarekin gustora geratzen naizela, baina kostatzen zait lanean jartzea. Aldu danean idazten dut, eta horrelakotan erdi behartuta epea daukadalako, idatzi behar da, eta hola. Eta bestela, normalean gauez, etxean baldin bada, liburuak baldin badira, saiatzen naiz gauaren isiltasun eta bakarda hori aprobetxatzen idazteko, ez? Normalean etxean izaten da, ordenagailuan noski, eta gauaren laguntzarekin normalean. Nik uste dut irakurtzeak dena ematen digula, ez? Lehen aipatu dute Instagram, argazkilaritza hitz egin du pixkat,
eta ikusi besterik ez dago, ez? Gaur egun zure estiloa markatzeko ikusi eta ikusi egin behar duzu, ez? Eta horrek erakusten dizu gero, nik olako argazkiak atera nahi dut, olako estiloko zerbait egingo dut, ezta? Berdinak gertatzen da kaso bideogintzan ere, ez? YouTuberrak direla eta olako kontuak direla, jendeak gauza batzuk ikusten ditu, eta gero hori egiteko gai izan nahi du, edo badaki ze estilotan ariko den gero bera, honetan edo bestean, ez? Eta nik uste dut idazteko zaletasuna, idazteko goa duen edo zeinentzat ezinbestekoa dela irakurtzea, ez? Eta hor bakoitzak bere estiloa aurkituko du, bere egileak aurkituko ditu, bere gustoko gaiak aurkituko ditu, eta ohartuko da, estilo hau oso sinplea da, honek ez du ezer berririk, edo garai batean Koldo Izagirre bat, edo gaur egun Mikel Peruarena bat irakurrita esango du, hau da, ez da lehen maila, hau da Championsa, horrela idaztea, ez? Eta orduan, nik uste irakurrita dakizula zer ezin dezakezun egin, edo zer egin nahiko zenuken, ez? Instagramen argazkiak ikusita esaten duzunean bezala, hau ez da lehen maila, ez? Lehen esan dudan bezala hau da Championsa edo askoz gehiago, berdina, ez? Orduan, irakurtzeak hori ematen dizu, besteak zer egiten duten ikusteko eta jakiteko modua, ez? Egia esan, azken aldian da, uda honetan irakurri duenak argitarak bat oraindik, lagunek eta tarteka pasatzen dituzten horietakoak. Novela bat idatzi dut, udazkenen argitaratzeko asmoa daukat, eta emango diozulen gainbegiratu bat, azken asteotan zehazki Joseba Peña lagunaren novela argitaragabe horrekin ibili naiz. Iruditzen zait, egundoko urratsa dela buktegi bezalako zerbait eskuetan izatea euskal irakurleak. Bi arrazoirengatik, ez? Batetik gero eta gehiago irakurtzen delako digitalean, ez? Hor betiko eztabaida da, papera edo digitala. Nik uste biek iraungo dutela, eta iraungo duten horretan jendeari euskaraz irakurtzeko liburuak eskaintzea, eta gainera buktegik eskaintzen dituen moduan, ez? Kalitatezko produktu batekin, modu profesionalean, modu erakargarrian, eta gainera, kasu honetan, doan jeisteko aukerarekin, ez dut horrekin esan nahi kulturak erabat doan izan behar duenik ere, nik uste horre egileen eta idazleen lana ere baloratu behar dela, edo musikoena, eta hori beste eztabaida bada, baina esan dute buktegi bezalako zerbaitek eskaintzen duen aukera egundokoa da, ez? Beraz, batetik, jendeak euskarazko liburuak izan ditzan, digitalean irakurtzeko aukera hori izan dezan euskaraz, beste argitaletxe bakanen batzuk modu oso honean eskaintzen duten moduan eta modu erabat profesionalean eskaintzen duten moduan, baina baita ere, kasu honetan eta buktegik egiten duen lanaren gauzan garrantzitsuenetakoa aipatuko nuke, bidean gera gaitezken gauza asko eta asko liburu moduan jaso daitezkela, ezta? Kalaportutik bilduma horren adibide da, ez? Egundoko gauzak argitaratzen dira gaur egun euskarazko kazetaritzan, erreportaiz sakonak direla edo ez dakit, gogoratzen dut duela pare bat urte kazetari batek Kandilko mendietatik, Kurdistandik egindako astebeteko kronikak, ez? Antxe geratu ziren hemerotekan, ez? Olako kontuak hori adibide bakarra da, ez? Beste kazetari batek egindako Euskal Herriko faro guztien historia eta bilduma, udako serieak direla edo egunkarietako serieak direla hortxe geratzen dira egundoko erreportaiak eta egundoko gauzak. Eta, nik uste dut buktegi egundoko ekarpena dela olakoak jendeak irakurtzeko, gordeta geratzeko eta gainera, hemeroteka hutsetan geratu ez daitezen, ezta? Azkenean, sarean geratzen dira eta auskalo geratzen dira, baina, nik uste dut liburu formatuan horre egotea eta horratzean gainera norbaitek edo jende batek maketazio lana egitea, zuzenketa lana egitea, horrek ez dauka presio horiek eta benetan lehenengoa da, holako zerbait euskaraz, ez dakit gehiago etorri behar duten edo zer, baina dagoen hau mintzat zaindu behar dugula, mimatu behar dugula eta benetan eskerrak eman behar dizkigula, inolako zalantzarik ez, beraz, egundoko ekarpena iruditzen zait pertsonalki, ematen dituen aukerengatik eta irakurle bezala ere eta digitalean asko irakurtzen dut, benetan eskertzekoa da.